bakea egiten duten, eta bakeak zuzentasuna dakar ondorio. Nondik datoz zuen arteko haserreak eta burrukak, ez ote datoz zuen barruan burrukan ari diren grina txarretatik. Irrikatzen duzue eta iristenez, hil egiten duzue, bekaitzez beteak zaudete, eta ez duzue ezer iristen. Burruka eta buru egiten diozu elkarri, ez daukazue eskatzen ez duzuelako, eskatzen duzue eta ez duzue ezeratzen. Gaizki eskatzen duzuelako zuen grinak asetzeagatik. Jaunak esanak. Aleluia. Aldi hartan Jesus eta bere ikasleak menditik alde egin eta Galilean barrena zihoazen. Ez zuen nahi hori inor jakiterik, ikasleei erakusten ari baizitzaien. Honela esaten zien, gizonaren semea, gizonen eskutzia izango da, hil egingo dute, baina hil eta hirugarren egunean piztuko da. Haiek ordea ez zuten ulertzen esaten zienik, eta beldur ematen zien galdetzeak. Iritsi ziren Kafarnauman eta etxean zeudela Jesusek galdetu zien. Ze eztabaida zenuten bidean. Haiek ordea isilik handiena nor zen hori baizuten beren arteko eztabaida. Eseri zen Jesus, deitu zien amabiei eta esan zien, inork lehenengo izan nahi badu, izan beri benetan azken eta guztiak sartutzari. Eta hautxo bat hartu eta haien erdian jarri zuen. Eta ura besarkaturik esan zien. Honelako hautxo bat nire izenean hartzen duenak, ni hartzen nau. Eta ni hartzen nauenak ez nau ni hartzen, ni bidali nauena baizik. Jaunak esanak. Gaurko Santiagoren epistolan aipatu digu jakinduriak dauten garrantzia. Pentsatu dugu Israel herriaren altxorrik bikainena ura zela, jakinduria. Bere inguruko herriak aberatsagoak ziren. Bere inguruko herriak boteretsuagoak ziren. Ejertzito bortitzakoak aurkitzen zituzten. Halako esan genezake merkatari ganerako eta danetarako handiagoak eta indartsuagoak ziren bere inguruko herriak. Esate baterako Egipto edo Asiria edo Babilonia edo Erroma edo Grezia, Israel baino askoz ere indartsuagoak ziren. Baina Israelek bere txikitasunean ere bazaukan gauz bat besteak baino gehiago egiten zuena. Eta zan jangoikoarengatik zetorkion jakinduria. Egia da, Grezia bat ere bazaukatela, bere filosofia, bere jakinduria, baina Israel herriak jangoikoak emandako aholkuak zituen. Eta horrek egiten zuen beste inguruko herriak baino gehiago edo handiagoa izatea hortan. Hamar aginduak
betea. Pentsatu behar dugu, honek denak benetan jakinduriaren ondorio bezala aipatzen dizkigula Santiago apostoluak. Haserretzera, borrokara, harrokeria, besteekin gogorrak bihotz-gabeak izatera, ekintza txarrak egitera bultzatzen gaituen jakinduria, ez da benetako jakinduria, ez da goitik datorrena. Jakoikoak gizakiarengan, naiz eta gu ahulak izan eta mugatuak, baina jakoikoak maitasun hori jarri nahi baitu gure bihotzean. Eta bere jakinduriak lagundu nahi digu gure bizitzan ere, bai pertsonaki, bai gure buruarekin ongi egoten, bai gure ingurukoekin ere erakutsi digu bezala. Horregatik esaten dugu alderdikeria eta zurikeriarik gabea dela benetako jakinduria. Bakezaleek esaten dugu bakea ere egiten dute eta bakeak zuzentasuna dakar ondorio. Hoxera, Santiago apostoluak gogora ekartzen diguna. Jakoikoaren jakinduriak ze ondorio eukitzen dituen. Askotan, eta batzutan behintzat, mugatu eranez, ez egoera bat hori lortuko, baina bai eduki behar dugula horretarako joera oso garbi jakoikoaren borondatea nondik norakoa den. Eta ebangelioan eta honekin bukatuko dut, Jesusek ere bere ikaslei gogorazi egin die. Beak ekartzen digu mentalitate berrian besteen gainetikan egotea, baino kristauak besteen zerbitzuan bizitzeko borondate eduki behar duela. Bestei mesede egiteko gizartearengan pentsatuz, ez bakarrik norberak bere buruarengan eta denen gainetik egoteko borondatearekin. Hoxe da, azken finean, apostoluak gizakiak zera eta halako eztabaida zergatik bidean. Ea nor zen importanteena, ea nor zen lehenengoa, ea Jesusek nor konsideratzen zuen importanteena bezala. Eta Jesusek erakusten die, hau txiki bat denen aurrean, eta esaten die, olakoak izan behar dugula, eta txikienak, baztertuenak, horiek onartu behar ditugula Jesus berbera balira bezala. Eskatzen diogu bada Jesusi, bere jakinduria hori gure gana etor dadila, goiko jakinduria, eta berak ekarri digun evangelioko mentalidade berri honek ere mesede egin bezaigula pertsonaki eta gizarte mailan. Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu Elkartasuna, pekatuen barkamena,
honekin eta honengan, zuri eta jakoiko alduztikun horrei Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intzar guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zertan, santu izateri zure izena, etorpegi zure erreikoa, egin berri zure nageak zeruak bezala duen ere, emain gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorroni barkatzea dien ezkero, eta ez gure taldean, baina atera gaitzen zaitzatik. Atera gaitzen zukauna, gaitz guztietatik, emain guzu bakea gure mundan, zure errukien eskarpekatutik garbi bizi daitezen, eta eskualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zuen espada apostoluei bakea uzten dizuet bere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotsa, zupetzen dezugun otorikatua, erronkai jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zupetzen dezugun otorikatua, erronkai jauna. Jaungoikoaren bildotsa, zupetzen dezugun otorikatua, emaiozue bakea. Una hemen jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzeko duena zoriotsua jaunaren nahi nahituak. Jauna, ni ez naiz inoz etxera sartzeko, baina saltzen zuztatuta. Egin